Aria, zer izan nahiko zenuke handia egiten zarenean? Gaur kalean gizon bat ikusi dut ordenagailu batekin, eta egia esan ordenagailu horietako onenak sortu nahi ditut. Ez dakit horrela izan ahalko den. Ama lanean egun osoa egonda ere ez daukagu ordenagailu bat erosteko dirurik. Eta gainera, ez dakit hurrengo urtean eskolara joan ahal izango zaren. 2018. urtean, 260 milioi ume eskolara joan ahal izan gabe geratu ziren. Egoera hau errealitate bat da. Herrialde azpigaratuetan ume askok ezin dute eskolara joan. 3 nesketatik batek ezin izango du formakuntza duin bat jaso. Ume hauen errealitatea aldatu behar. Denok dugu kalitatezko hezkuntza bat jasotzeko eskubidea, pertsona bezala hazteko eta gizartea hobetzeko. Gero eta ume gehiago modu egoki batean hezitzen baditugu, gizartea aberatsagoa izango da. Kalitatezko hezkuntza digital eta unibertsal bat garatzea modu eraginkor bat da hezkuntza mundu guztira zabaltzeko.